Hasiera emango diogu prentsa aurrekoari. Gaur filmea aurkezteko nire eskubitik ezkerrera, naiz eta aurkezpenik behar ez duten, baina Jose Mari Goenaga, directore guionista, Aitor Arregi, director, Jose Ramón Soroiz, actor, Nagore Aramburu, actriz, Cándido Uranga, actor, y Xavier Berzosa, el productor. Si por favor levantáis las manos para que os pueda ir dando el turno en orden. Hola, buenos días. Kaixo egunon, Felicidades Zorionak, por una película que creo que filmagatik. tiene contenido Uste dut eduki nahikoa daukala al espectador y gustar. ikuslearen eragina izateko eta gustatzeko. Jose Ramón Soroiz. Porque es que para mí ha sido todo un descubrimiento aurkikuntza ikaragarria. y quería Eta preguntarle galdetu nahi nioke directamente si zuzenean, nunca es tarde ea inoiz ez para den tantas berandu, cosas, ¿no? Como horren vemos beste en la gauza película egiteko para filman solucionar ikusten den bezala, conflictos gatazka konpontzeko, emocionales, pero gatazka nunca es tarde emozionala también konpontzeko, para baina que te inoiz den ez da berandu, un papel horrelako protagonista paper como el de protagonista Maspalomas. bat emateko Maspalomasen bezala. Ya. Bueno, no estoy en mi terreno. No. Ez nago nere eremuan egia No, esan. deciros que Baina, bueno, ez esan, me costó mucho, mes y medio, dos, asko desde kostatu que me zitzaidala decidieron hilabete decidirme terdi, si hacía erabakitzea ea filma egingo nuen. A mí edo la ez. película cuando Niri filma Jose Marik me dijo que zuzendariak esan zidanean conmigo para hacer- nirekin kontatzen zuela, ni izango nintzela protagonista. Ba, esan nion, bueno, ez aldago antzesle gehiago. Eta ez, esan zidan ez, zurekin egin nahi dut. Bueno, esan nion, lehenik eta behin, ni dislexikoa naiz, asko kostatzen zai memorizatzea, oso motela naiz eta gainera, ez zaizkit prentsa aurrekoak gustatzen, ez telebistak ez erratiak ez ezer. Hau esaten dizut eta gero ez egingo dugu. Eta horrela hasi zen kontua. Niri berdintzainik zurekin lan egin nahi dut, esan zidan, eta bueno, bihar pasatuko dizut gidoia, y lo lees. eta irakurrin. El día siguiente me Eta llega el hurrengo guión, egunean una nota gidoia diciendo, "Oye, ayer no iritsi hablamos zitzaidan eta hor bat gonatu Hay unas, ez genuen hitz egin, secuencias baina badira de sexo, sekuentzia batzuk, sexu secuencias sekuentzia íntimas, batzuk pero no intimoak, hay problema baina que bueno, no, ez que dago no, que inolako lo arazorik, solucionamos. Tú konponduko decides dugu, hasta zuk dónde erabakitzen y duzu, todo noraino eso, y ya egin nahi lo duzun, eta gero egin egingo dugu. Joder, leí el Jo, guión irakurri y nuen me gidoia, eta encantó. esan nuen, bueno, izugarri Me gustatu encantó el zitzaidan guión, me gidoia. emocioné, decía, Unkitu egin ninduen, "No, esan se me nuen, vino a la bueno, cabeza ese burura torri concepto, zitzaidan esto gauza lo izan puedo zen, hacer, jo, nik hau egin lo puedo dezaket, hacer". nik egin dezaket, Pero estaba lo de- baina gero zeon beste kontu hori, lo otro. bestea. Y Eta buf, dije, "Digo, a mí darme esan tiempo". nien, bueno, niri denbora Pero eman yo pentsatzeko, esto nik hau ez dut oso argi ikusten. casa y Etxean komentatu nuen, tú verás. eta esan zidate, bueno, zuk ikusi, Estás jubilado, que necesitas. erretiratua zaude, ze Hagas eso. premia duzu hori egiteko. Nunca has hecho y ahora vas a Sekula ez hacer. duzu egin eta orain egingo duzu? Pues Vale, así, todo vale, el día, pues, un día horrela, sí, otro día. Egun batean baiet esaten nuen urrengoan ez. Pues la historia era esa. El Beraz, problema era historia hori quería zen. hacerlo. Nik filma egin nahi nuen, Gustaba, pero gustatzen zitzaidelako. Baina gorputzak ez zidan eskatzen han jartzea gaina, jo, ez, duzu emoztu. 7 o 6 esten egin beharrean ezin ditugu 5 lau egin. Así después con Beraz, coordinadora gero de intimidad. intimitate Esos, koordinatzailearekin, bueno, las chicas estas me ayudaron. hiru neska horiek asko lagundu Tienen muy zidaten, claro, ellos oso dicen, "Esto argi es una dute. coreografía". Hau koreografia bada, Empiezas, zu hacemos astentzea, con el profesional que va a venir etorriko contigo den para hacer todo profesionalarekin esto, egingo ensayamos dugu, todo, ensaiatuko hasta dugu, que ikusiko dugu, vernos, ez ikusiko zaizun, zer ez? Bueno, hicimos todo eso. Con hori eso me guztia animé. egin genuen eta horrekin animatu nintzen. Bale, Pero me animé, baina dije animatu que nintzen sí. eta esan nien baiet, Pues tenía ze 6 meses gero para preparar 6 hilabete nituen prepararme nire burua yo mismo prestatzeko, eta de- nik, Esto lo tienes que hacer. porque eta hau, esan nuen, mi bueno, amigo egin behar de, duzu. No, lo que tú quieras. Zen niri esatea Quieres zu hasta nahi aquí, duzuna, hasta aquí, oneraino, hasta onaino, aquí, hasta aquí. onaino, Yo eso no quería. baina nik hori ere ez Yo nuen quería nahi hacer la aserretu película egiten sin nintzen. ser Nik capaz. nahi nuen Si egin lo voy a filma, hacer, pues lo voy a zen hacer. bezala egin behar balin badut, egingo dut, egin behar den Pues si bezala. no, no tiene sentido. Bestela ez du Además, le zentzurik. doy a José Eta María, gainera, es Jose importante Mariri toda la esan nion parte garrantzitsua da batez ere lehen zatian gero bestea ulertzeko. Entonces dije, bueno, Bueno, orduan esan nuen, 6 bueno, meses trabajando esto. 6 hilabete hori lantzen egon nintzen. Nola kendu arropa, eta hori historia guzti hori. Y me costó.
eta kostatu zitzaidan. Después trabajando, pues, Eta gero lanean, testua, testua, bueno, lehenik eta behin, Mas Palomaseko sekuentziak hori zen lehenengoa. Gero testua buruz ikastea, eta itxoitea, ea nondik ateratzen ziren, nondik zijoan kontua. Baina orain da unea, eta orduan zen unea, ere bai esateko harro nagoela. Harro nagoela nik filmean izan nuen jarreragatik, eta erabaki hori hartu nuelako, egin behar nuela, eta egin nuelako, gai nintzelako egiteko. 6 hilabete lan egin nuen, eta hemen txenago, kontu horrekin ez, hau da, harro nagoela, nire lanaz, hau da, nire burua ustu dut. Izan ziren 2 hilabete oso gogor, eta zoragarriak aldi berean, eta zineman daraman 50 urte hauetan. Eta opari bat egin dit hemen Moriarty-tarrek, 2 jaun hauek, oparia, elkarrekiko oparia zuk ere egin diguzu. Eta antzez esatea, gozada badela beraiekin lan egitea. Niri kanpoko jendea etortzen zait eta akabo. Ni baino beak dira, hasteko. Eta ez, niko hauek beraiekin manekien ez ez. Dena gutxi gora bera familia berekoak ginela. Eta lan egin, nagorekin lan egitea, nola ez duzu berarekin lan egitea, eragingo, eta Kandidorekin ere baina gehiagotan esaten nion Kandido. Tekir. No, y he trabajado por ahí, todo el rato. Eta etengabe euki dut ideia hori ez, jendea maitatu dut, Nagore maitatu dut, Kandido maitatu dut, gero naiz eta pelikulan egon nengoen bezala. Baina barruan, ez dakit ikusten den edo ez, kariñoa, sentimenduak, nik sentimenduekin jokatzen dut, ez naiz batere teknikoak, antzezle gitxa. Haze rolloa sartzen ari naizen. Menos mal que no querías hablar. Y eso que no me gusta. Hay otra pregunta. Hor beste galdera bat. Sí. Bai? Nos estamos aquí peleando. Hemen borrokan ari Buenos gara días, Irene de Cinemagavia. En primer Irenaz lugar, Cinemagaviatik, enhorabuena lehenik por eta esta magnífica zorionak, película a film todo el zoragarri equipo. honengatik, talde osoarentzat. Es fuerte. Hasiera fuertea da. Esas escenas de... Hau da, eszena horiek, sexu esplizitua erakusten duten eszena horiek, a que luego se va a pentsarazten convertir en algo dizute muy gero profundo, ¿no? zerbait, En algo ez dut sanador, pentsatzen además, zerbait esakona izango sobre dela todo para eta los dos protagonistas. sendatzailea batez ere Entonces, bueno, protagonistak. la primera Beraz, pregunta era lehen para... galdera, Nagorerentzat. ¿Cómo preparas ese nola ese prestatu trabajo? Es decir, esa zenuen lan contención hori, que hau da, tienes, zuk duzun esa kontentzio rabia, hori, hau da, esa, amorru hori, ese dolor min que tienes oinaze dentro hori, y- barruan y- duzun hori. Y bueno, pues que luego también se ve que Eta para gero ti ikusten es da, muy zuretzat, relevante, ¿no? Que hayas oso regresado tu padre en estas garrantzizkoa circunstancias, ¿no? dela eta Y bueno, itzuli también le zana quería egoera preguntar a horretan. él, aunque ya lo ha Baita ere, explicado, berari ¿no? galdetu ¿En diot, qué nahi diot, naiz pensaba en eta esas azaldu duen. escenas que son Zer más difíciles para él, que le costó pentsatzen tanto? zuen eszena zail. Si tenía alguna forma de evadirse y Ea, pensar que en realidad no ebaditzeko estaba modurik desnudo. zuen, eta ez pentsatzekoa benetan biluzik zegoela, eskerrik asko. Bueno, pues mi personaje es el de Nerea. Nire pertsonaia Nerearena da, Vicenteren alaba da. Vicente vuelve por Vicente circunstancias a casa. etxera bueltatzen da, Donostira, 25 urteren ondoren, kanpoan egon ondoren ez dute inolako harremanik filma hasten denean. Y su hija le lleva Eta alabak eramaten du Jesús, en castellano. La residencia. A la residencia. egoitzara eramaten du. Yo me acuerdo que lo primero que trabajamos con Jose Marirekin lan egin genuelen gauza izan zen, pertsonaiak, naiz eta historiantak idoian eman, tenía muchísimo dolor, min handia todo lo que había zuela, pasado con su gertatu padre, zen que ese guztiagatik dolor no bere era en el aitarekin, presente, hori etzela porque al orain leerla, aldian. si no se pegaban Ze los bestela conflictos, bi ¿no? gatazkak Se sentía un poco itxatxe en el egiten dolor, ziren eta conflicto de alaba su padre. bere aitaren gatazkan sartzen zen. Intentamos, hacerlo Saiatu diferente, ginen, desberdin que ella egiten, tuviese,
eso más o menos berak hori landuta eukitzea, gainditua, y que ya empezase la eta película gero desde otro sitio. filma beste leku batetik hastea. Desde lo que supone el cuidado, desde lo que supone que Zer den zaintza, zer den horrelako zerbait iristen zaizunean eta senide bat zaindu berdezunean horrelako tentsioa dagonean eta karga horrekin hastea. Eta gero ja filman zehar, elkar topo egiten zutenean, harreman horretan sartuz joan zen eta jakin min horrekin, ez? Jakin nahi hori zergatik gertatu zen guztia, eta zer gertatu zen bera aitarekin. Eta, bueno, nire gauza bera gertatu zait, Jose Ramon eta biok nire lehen antzezlearana berarekin izan zen telebistan. Ni bere neskamea nintzen, eta deitzen zidan oso zoragarria izan da elkarrekin lan egitea, zenbat, 25 urteren ondoren, zenbat, 30 urte. Eta, bai, oso berezia izan da, ez dugu lan handia egin behar izan, aurrekariak sortzeko, ze, bueno, ilusio egiten zian beran eraita izatea. Es a lo que decías, ¿no? Yo es todo ese trabajo de los 6 meses anteriores que ni ze hilabete egon nintzen personaia prestatzen esan dudan bezala, eta Maspalomasena iritsi, eta Dunetako estena lehenik eta bueno, jasi. Antxe, ni erabat konbentzitutan egoen, hau egin behar nuela, eta etzegon besterik. Eta konbentzitutan egoen. Eta justo errodajean egundoko isiltasuna zegoen. Bakar bakarrik geunden, nik ondoan Maria nuen, jantzi ez arduratzen zirena. Hemen baino jantzi txiki hori peatuten ziana, eta bueno, guazen berriro erpikatzea. Nire burua animatzen nuen etengabe. Ondo aizea, ondo aiaiz, hori nuen hasieratik eta hori landu dut 6 hilabetean. Eta beraz, estena egiten nuenean, antxe nengoen, horretan nire burua animatzen, ondo zoaz. Zuzendariei begiratzen nien, egundoko arpegia jartzen zidaten, serio, baina, bai, errepikatzen genuen bakoitzean, Mariak jarri egiten zidan baino jantzi hori, estena guztiak horrela izan dira, oso kontzentratua, eta dena emango dut, hasiera bertatik, beraz, hori izan da prestarana. Gero, esan nien, ea hori espero zuten, eta ez, zutela hainbeste espero, ez genuen hori espero. Gu komentatzea pixka bat, orain gertatzen ari zaizuna, bueno, urduri nago prentsa horreko gatik, eta ikusten duzuen nola hazi egiten den agertokian eta nola erantzuten duen zein ondo. Sexu estenekin antzeko zerbait. Koordinatzaileek asko lagundu ziguten, beltza txuri gaina jarri genuen, esan nahi genuen, zehazki zen nahi genuen estena bakoitzean, nola erakutsi nahi genuen, baina noski, beti duzu inkognita hori, eta orain gertatuko da. Hau da, hori zen akzioa, eta Jose Ramonek estena nolabait goratu egiten zuen. Ez genuen barrutik bizi izan, baina bai, entsegutan egia da dena beltzatxuri gaina jartzen duzula, eta entseguetan dana hitzartu egiten da argi eta garbi nola izango den. Baina entseguetan ez ziren biluzten oskin, eta musua balen bazeuden, hemen musua ematen dugu elkar, egiten zenuen pixkat koreografiaren eskema, baina sartu gabe bete-betean. Gero errodajean lehen toman akzion, ekintza esaten duzunean, ean zer moduz eta bai. Bere burua eman egiten zuen osorik. Bai, beraz, eskerroneko gara berarekin. Zoriona filmarekin oso ausarta, oso atsegina da horrelako urratsak ematen direla ikustea, eta mundu guztiak ikustea, hau da, ezagutzen ez diren gauzak ezagutzea.
galdetu nahi nizueke gai asko ukitzen dira. Ikusten dugu pelikula filma beterik dagoela, baina galdetu nahi nizueke ideologia. Kandidoren pertsonaia zoragarria eruditzen zait. Gainera, landu egiten da, baina ze gertatuko litzateke Kandido duen elkarrizketa hori Voxi buruz 2025 itzengo balitz, eta ez 2020an. Bueno, egia esan ikusten dugun, kasu gehienetan, jendeak kaptatzen duena Xantiren pertsonaian, Voxena da, gioian horrela jarria zegoen. Etzen horrela, Kandido provokatzaile bada, konservadorea da, baina baita ere provokatzailea, eta bai jolas bat zegoen laguntzailearekin. Zertzen zaizu Voxena eta gidoian jartzen zuen. Gero begiratzen dio Vicenteri eta begia keinu bat egiten dio begiakin, ez dakiagu zer egiten duen edo provokatzen gatik. Baina egia da jende askorentzat ematen du Voxekoa ematen duela. Azkenean, nik uste dut pertsonaietan bilatzen duguna dela elkar ulertze bat egotea beraien artean. Eta nire gustatuko litzaidake hori ez nahastea. Zuritze batekin, lehenik eta behin pertsona gara, eta ideologietatik harago nik uste dut hurbiltze bat. Batez ere abar espezifikoetan. Adibidez, arretxe bateko gela batean, sintoniak sor daitezke espero ez den lekuetan. Beraz, nahi genuen oi hartun ideologiko bat egotea filman. Filma beste leku batetik egiten du oso presente dagoen gai baten inguruan, hau da ze erraz gal daitezkeen zenbait konkista. Eta hori gertatzen zaio gure pertsonaiari, konkista horiek hain zuzen ere galdu egiten dira kanpoko indarrengatik, baina baita ere batzuetan zaintza alde batera uzten dugulako eta adi ez gaudelako. Ez esan behar dugu hemen gaude eta borrokan jarraitzen dugu. Eta hori egiteari uzten diozunean, baliteke norbaitek zure eremua jatea. Filma ere horri buruzkoa da. Hemen lehen hilaran galdera asko daude. Saiatzen ari naiz denei paso ematen. Bueno, enhorabuena por la película. Zorionak filmagatik. Nire galdera. Egoitzei buruzkoa da. Askotan zineman. Egoitzak aurkezten dira leku hotz gisa. Eta hemen kontrakoa da. Espazio argia da, oso bizia. Pixkat sakonduko alduzue egoitzari buruzko gaia eta ze teknika zinematografiko erabili dituzuen horretarako. Claro, no es una película, a pesar de que lógicamente... Naiz eta egoitza espazio funtsezkoa izan filman. Film honek ez du bilatzen erresidentzietako egoitzetako errealitatea kontatzea. Hau da burura datorki, dibidez, Alguien voló sobre el nido del cuco. Hau da, ez da hori horren beste. Baina beti gustatzen zaigu egoitza planteatzea bizi dugun sistemaren metafora gisa, gizartearen metafora gisa. Badago joera badena homogeneizatzeko eta politika aldaketa dagoenean ere bai. Bueno, zuzendaria doa eta beste badator. Bueno, ustez garai irekiago batean sartzen gara filman, baina puntu bateraino. Gero Vicente, esaten duenean homosexuala naiz, psikologoak esaten dio, bai oso ondo dago, baina behar bada hobe ez batuzu komentatzen. Beraz, esango nuke puia txiki bat edo hor pixka bat, zirikatu nahi genuen pixka bat, askotan ematen dugu erabateko askatasuna dagoela zarena esateko, baina gero badago ere indarkeria usezin bat, behar bada sibilinagoa dena, eta esaten duen onaino. Asko gustatu zitzaigun, egoitzak ematen zigun jokoa, zentzu horretan. Bai, gero hirugarren adinaren gaia. Bueno, gu azken batean
batzuk esan digute, bueno, egoitza ideala ematen du, eta ez da beti horrela. Gu dokumentatu egin ginen, batez ere Matia Fundazioarekin, egoitza asko ditu hemen Donostian, eta badakit, barrutik langile asko direla lehenengoak, kritikoenak direnak sistema berarekin. Gertatzen dena da, hemen baliabiderazo bat dagoela leku askotan bezala. Eta firma ikusi duen jendeak esaten du, bueno, hor laguntzaileak oso gainean egoten dira. Normalean bi laguntzaile egoten dira solairu bakoitzeko. Eta ez da borondate kontuagatik, baizik eta gaitasun edo almen kontuagatik. Eta gero Matia Fundaziotik etorri ziren firma ikustera eta esan zuten, bueno, honek asko pentsarazten digu. Eta sensazio ematen zidan, nolabait erantzukizu bat hartzen ari zirela beren gain, txastaketzen bateraino den. Gauza batzuk bai, badira hainbat jarrera egoitzan eta gizartean ere bai. Hau da paternalismoa joera dugu. Dokumentatzen ari nintzenean gizarte langile batekin, esaten zidan esamolde bat asko erabiltzen dela gizartean, da gure adinekoak ez, gure zaharrak esaten denean, eta ematen du jarrera kondestinente batean jartzen gaituela. Ez genuen egoitza erreal bat egin nahi, baina bai hartu errealitatetik gauzak. Hau da, ze pausu eramaten ari diren egoitza horiek zerbitzu batean bihurtzeko. Pertsonaengan askoz ere oinarrituagoak eta borondatea kontuan hartzea. Ez daitezen izan aurrak bezala. Batzu bat dute nahasmendu kognitibo bat eta ezin dute hori egin, baina egoitza oso ondo etorri zaigun markatzea. Eta elkarrizketa bat izatea ikusteko, ze bilakaera edo ze involuzioa dago gure pertsonaian eta Estokolmoko sindromean hori berak duena. Horren zertako nahi dituzu gauzak aldatu. Ia ohitu nahi zonetan eta zergatik aldatu nahi nauztu. Beraz oso ondo etorri zitzaigun zentzu horretan. Gure egoitza zentzu batean diseinatu egin da. Gure pertsonaiaren bilakaera nolabait, bilakaeraren berri emateko. Kaixo, zorionak por la película. Empecéis en un contexto testu inguru, askatasunek testu inguru batean hasten zarete. Eta Donostira ekartzen duzu gero filma. Pertsonaiak bere burua arkitzen du berriz hemen Donostian izan duzue homosexualitatearen kontua. Zaharragoa den pertsona batean, 76 urte dituen pertsona batengan zergatik. Bueno, a ver, eso estaba en la base de la historia. Hori historiaren oinarrian zegoen. Ideia sortu zen, alde batetik, ni Maspalomasera joan nintzen, lehen aldia 2006an, gustatu zitzaidan, oso atsegina iruditu zitzaidan, arkitu nuen mikrokosmosa eta pentsatu nuen interesgarria izango zela filmeren bat egitea. Garai hartan, irakurri nuen artikulu bat, LGTBIQ+ kolektibori buruz hitz egiten zuena. Egoitzetan ingresatzen zituztenean alegia, kasu askotan, oso modu sinplean esantan, berriz ere armairura itzultzen ziren, ze egoitzetako errealitatea kontrakoa zitzaien. Beraz, pentsatu nuen hor bazegoela istorio bat. Niri armairutik ateratzea kostatu zitzaidan eta gogorra egin zitzaidan. Aurreko belaunaldiko zen norbait, gehiago zaizena, oso gogorra pentsatzea, kostatu zaizun guztiarekin armairutik ateratzea, zure bizitzaren amaieran berriro, giltza, zure burua giltzapetzea. Eta hori izan zen pixkat motorra. Pertsona nagusiak izatea, hor zegoen, kontatuz nahi zenaren oinarrian egia da, garatu dugun moduan saiatzen zara publikoak, edozein ikuslek bere burua islatu ikustea zezken batean armailuak bizitza honetan eraskotakoak dira, eta bakoitzak berea izan dezake.
Buenos días, felicidades por la película. Soy Eduardo Aragón para la revista Egunon Eduardo México. Aragón, Mexikokoa, Mi pregunta es para los Millesker directores. zorionak. Desde mi punto de vista, su Zuzendariei película se balancea entre zuen la comedia y el filma drama. orekatu egiten da A mí me dramaren gustaría eta saber, komediaren primero, artean, si en algún momento momenturen dudaron batean, sobre este balance zalantza izan comedia zenuen y oreka drama, horren después, inguruan. al final, Eta ya gero, con una ea retroalimentación, azkenean han pensado que atzera pudieron haber, elikadura por batekin, parecido a agian alguno de los dos polos behar bada esta alde bat edo bestea indartu nahi zen duten. Nosotros balanceamos entre Gu la comedia y el drama. oreka balantzea ibiltzen gara komediaren eta dramaren artean. Creo que de las primeras preguntas Izan ere egiten dugu lehenengotoko galdera pelikula ikusten jendeak barre egin du. Hori gertatzen da, hau da, bai, ze gertatu da, itxuraz gure filmak ez dira komediak, baina beti saiatzen gara begirada, umorea txertatzen. A priori, Jose Marik historia aurkeztu zigunean asko gustatu zitzaigun. Niri asko gustatu zitzaidan kontrastea, hau da, mundu ez ezagun hori ikustea, Palomas nik ez duen ezagutzen, eta egoroietan duna, kruizina, eta gero haustura eta kontrastea egoitzan sartzen denean. Claro, Jan honek iktuz badu, egoitza batean sartzen da. Bueno, hau nondik noa, ez? Azten zara galdetzen eta drama agertu egiten da. Hemen proposamenaren alderik onena da. La comedia salía de manera muy natural. Komedia oso modu naturalen ateratzera. Bai, kidearekin, gelakidearekin, eta egoitzan dauden egoerekin. Gainera uste dut, ikuspegi hori badugula Moriartin. Bilatu egiten dugu. Ez modu estrategikoan edo 150 egingo dugu bat bestea. Ez modu nahiko naturalean. Que en los pliegues un poco de la historia historiaren tolezdura horietan humore pixka bat egon dadin, bizitza ere horrelako. En cualquier momento de repente edo zein momentutan, batean, edo zerbait parregarria gertatzen, hori egunero gertatzen zen. Y porque nos gusta más el cine así. Gainera gehiago gustatzen zaigulako zinema horrela. Seguramente nuestras películas favoritas, gure film gogokoenak, pixkat etxatzen hasten zera, pentsatzen eta bai, beti ez da horrela izaten, baina egin nahi duzun proposanaren arabera da hori, baina gure filmografian begiratuz gero, bali hori jasotzen dugu. Komentatu duzu orain, historioa, Mas Palomasen historia sortu zera, ez dakit aurreko interes bat oza zegoen. Kontutan hartuz, zuren lehen filmetako bat gaia tratatzen du. Baina lesbianismoaren ikuspegitik. Ez dakitea nolabait itxi nahi egote zen dituen bi alde horiek. Ez, etzen sortu gure lehen filma, Jon Garañok eta nik egin genuena. Era una historia de amor de dos maitasun historia bat zen, 70 urteko bi emakumerena. Pero en aquel momento, baina une hartan, el germen, la idea y la primera versión ideia edo hasia Jon Garañok edatzi zuen. Nik enuen inolako zer izan historia horren haserarekin. Esta película, o se me ocurre esta película, piensas en eso, ¿no? Porque ya hemos hecho Laurogei egunean, que es también una historia de dos personas mayores que tratan bi adineko pertsonei buruz, LGTBQ historia bat zen ere bai. Había como ciertos paralelismos, pero es verdad que a la vez la aproximación era muy diferente. Hurbilpena desberdina La zela. historia de Laurogei egunean era una historia de amor. Filmeko historia, maitasun historia bat zen, historia romantiko bat, gure referentziak adibidez zen Breve Encuentro, desleialtasun bat gertatzen da, eta bi emakume adineko dira, protagonistak Pero no se profundizaba un poco en la psicología ni la relación, digamos, de estos personajes. Pertsona horien harremanean beren sexu orientazioarekin eta ez gutxiago ere armarioarekin. Baina hemen kontakizuna, esango nuke psikologikoa zela, barruragokoa, hau da, beldur horri buruz ez egiten pertsonaia horrek sentitzen duena, bere burua den bezala erakusten. En ese sentido, zentzu horretan,
Pese a que en apariencia, obviamente, eta parece que ituraz es una película que se parece más a antza las primeras películas. duen gure lehen filmekin pero tiene algo euskeraz bastante común egin también con La delako, Trinchera Infinita. baita ere zerikusia du La Trinchera Infinita La Trinchera se hablaba Infinitarekin, también ze un poco azkenean de hor ese miedo al cambio, de ere ese miedo a salir, de ese aldaketari miedo que diogun beldurraz se hitz te egiten zen. mete hasta Hau dentro da, y beldur hori al barrunaino final sartzen no eres zaizuna, capaz eta azkenean gai ez zara, ez casi ni de describir, ia saber deskribatzeko exactamente, edo jakiteko zehatz mehatz, bueno, donde empieza, donde non acaba, hasten den, non amaitzen forma den. parte de ti, Hau ¿no? da, zure parte bihurtzen da. En ese sentido, Eta zentzu horretan, la película, filma, en su, digamos, subtexto o en su discurso bere interno, diskurtso, barne Mas Palomas, diskurtsoan, yo creo que Mas Palomas, comparte bastante sek, con La uste Trinchera dut Infinita. asko partekatzen duela De hecho, La hay Trinchera un Infinitarekin. pequeño homenaje. Izan ere, omenaldi txiki batek egiten zaio La Trinchera Infinitari. Cuando Vicente va Vicente zinemara doanean, ikusten duen filma La Trinchera No era la Infinita da. intención, al principio Ez íbamos a zan gure coger asmoa otra película, hasieran, nahi pero genuen sus beste derechos film bat hartu hasieran, baina, bueno, no fue posible cogerlo. baina, Y al final dijo, hola egin genuen, bueno, esan genuen, si Vicente en el 2019 Vicentek hubiera 2019an zinema joango bazen garai hortan, La Trinchera Infinita, en cartelera, karteleran egongo zen, eta gaina bere grazia du, ze Higinio, protagonista La Trinchera Infinita, postak izan horiek izaten ari egiten du, eta bueno, gertatzen zezioan batzuk ere kontatzen dizkio. Beraz istripu atsegin bat izan zen. Bueno, asmoa, hasieran. Bueno, eskubideak ez genituen ordaindu behar izan, kasu horretan. Primero y después la fila de atrás. Kaixo, Jose Marirentzat galdera. Ze gogoeta nahiko zenuke, ze eztabaida piztu dezan pelikulak euskal gizartean, ez dakit adineko pertsonei belaunaldi edadetuago bati apelatuko dion gehien, edo nora bideratu nahiko zenuketen fokua? Nik uste, Aitorrek leheno pixka bat esplikatu du, ez? Niretzako hor badago baita ere gogoeta bat edo nahi gustatuko litzaidakena pixka bat ikusleak egitea eta da pixka bat ze puntutaraino gauden gauzak aldatzeko edo prest eta horren alde, ez? Iruditzen zait, Aitorre komentatzen zuen nola azkenian residentzi batean edo gure residentzia gizartearen metafora bazen ere bai, ez? Eta nola gizarte horretan neurri batzuk hartzen dian, bueno, orain irekioagoa gea, orain zuen borondatea kontutan izango dugu, eta abar, ez? Baina gero Vicentek esaten duenean homosexuala naiz, ez, zea psikologak esaten dio, bai, baina, osea, etorri honean nahi dezunean, eskerrik asko kontatzagatik, bai, gu beti babestuko zaitugu, ez, baina nera berean, bai, baina esan nahi dezu, kontuan izan, ez, residentziako jendeak agian ez duela horrela pentsatzen, eta iruditzen zaitu pixka bat gizartean ere badagoela, ez, hau da, lege, oain agian atzera pausoak daude, baina orain arte, ez, lege aldetik eta gure gobernuaren aldetik ere beti ez homosexualentzako matrimonioa, ez dakite, saiatzen gea ez eskubide horiek edo lortzen, ez? Baina gero gizarteko errealitatea beste bat da, ez? Eta hor dago, ez, bai, guk babesten zaituztegu, eskubideak berdinak dira, eta abar, ez? Baina gero, agian kaletik antzoa zenean, eskutikan helduta juten bazea, agian jo zaitzakete, ez? Eta ze puntutaino hori eraldatzeko edo pausoak ematen ari gean. Hori nik ez dakite ematen ari gean edo ez dakit nola eman daitezken edo ez, baina iruditzen zait batzuetan, goi mailan edo neurri batzuk hartzea edo esatea, bai, guk ulertzen zaitugu eta gero horrek nolabait ez baldin badaka isladarik gizartean edo baldin badaka neurri txikiago batean, ez dakit dena ondo egiten ari gean, ez? Pixka bat hori ere badago nik uste pelikula honetan. Bai, ez gehitzearen gauzetxo bat. Osea, nik nahi dugu sinistu, nik sinistu zinea jarraitzen duela epizentro kulturalean egoten, eta zinemaldian adibidez gehiago oraindik. Eta zineak badauka indarra jendeari iristeko. Ez dakitena zenbateaino, lehen aipatzen ideologiaren asuntoa. Ideologia hitz bat askotan erabiltzen dela beste bati eraso egiteko. Ideologia berez, nire ustez eta gauza txar bat
azkenean hainbeste informazio dago, sistema bat behar dezula ordenatzeko informazio hori, ulertzeko pixkat da mundua, eta beraz, danak daukagu ideologia, baina bai uste dut, badaudela poro batzuk edo hortik sartu daitezkenak, ez? Zuk igual pentsatzen etzen ditun, o adosetzen duen ideiekin, ez? Eta nik, igual era inosente batian, baina bai sinisten dut horretan, uste dut zineak badukala indarra, 2 ordu eskaini eskero areto batian, pelikula bat ikusten, pantalla handi batian alba da, poro horietatik zuk esperotzen ditun ideiak sartzeko. Eta orduan, hori lortuko baliz pelikulakin, posik, esperotzen nuen hori, bapatian pertsona batek hori oso urruti sentitzen duena, bapatian zerbait gertuagoko sentitzea, ez. Eta azkeneko gauza bat, barkatu, baina baita ere, pelikulak ere, azkenean homosexualitatetik aratago bai badagoela baita ere borondate bat edo nolabait mahai gainean jartzeko jendelduaren sexualitatearen gaia, ez? Eta nola badeirudien batzuentzako sexualitatea arimatetikan aurrera ez dela existitzen, ez? Eta gainera guk lan prozesuan ere topatzen dugu hori, ez? Jende asko galdetzen, baina adimatetik aurrera eta egongo da jendea ez, baina jende askok badu, ez? Impulso bat eta adesio bat, eta agian eraldatzen doa adinarekin, baina existitzen da, ez? Eta iruditzen zait, lehen hitz egiten genuen homogenizazio horren barruan, ez? Baita ere oso zabaldua dagoela jendelduak ez daukala sexurik, ez? Eta hori ez da horrela. Eta norbaitek, batez ere gizonezkoak baldin badaukate, viejo berde bada, ez? Osea, hori da dagoen kontzeptua, ez? Orduan, pelikula honek baita ere alde horretatik laguntzen badu nolabait, behintzat eztabaida naturalizatzen eta eztabaida bat irekitzen, guretzako ona izango da ere bai, ez? Pare bat galdera gehiagotarako denbora daukagu, bata hor. Hola, ¿qué tal? Yo me llamo Juan Sardá del Cultural. Kaixo, Juan Sardá, Kulturaletik. Harremaneko gatazkatua dago erizainaren, Iñakiren laguntzailearen artean, kariño deitzen dio, eta bera aserratu egiten da, maiki deitzen dio, eskatzen du aldatzeko. Ikusten dugu pertsonaia hau, berak ere esaten du, hasieran asko kostatu zitzaidan armariotik ateratzea, gero 25 urte egon nintzen, gizon batekin, berbada inbeste maite ez duena. Badago nolabait metafora krudel bat, ankerra. Azkenean, lortu du bere burua askatzea, eta oso adinekoa da, hau da bizitza askotan gu baino bizkorrago doa. Eta berak ere ez du lortzen gatazka hori konpontzea. Bere lagunari azkenean aitortu egiten dio egia. Beraz, nola ikusten duzu errepresio modu hori? Yo creo, bueno, sí, algo que define mucho al personaje. Bai, pertsonaia definitzen duen zerbait da, berak duen sentipen hori ez, beti berandu iristen dela leku guztietara askori gertatzen zaigu. Y eso estaba por un lado, hori zegoen alde batetik, concretamente con el personaje del enfermero, con el personaje de erizainaren pertsonaiarekin, Iñakirekin, mucha gente ha interpretado todo jende eso askok interpretatu du, hori dena, ez? Hau da, bera aserretzen denean berarekin, hori da aserre oso handia metatua duelako. Norbaitek ikus bat sufritzen duenean, azkenean frustrazioa handia du, aserre handia du, impotentzia handia du, eta askok interpretatu dute hori, pixka bat molestatu egiten dioela ez, jarrera kondescendiente hori erizainaren aldetik berarekiko, deitzen dio maite eta ume bat bezala. Baina egia esan guretzat ere, une hori nolabait negazio une bat zen, bere burua ukatu egiten zuen, hau da. Une horretan, bapatean, Maspalomasen libre bizitzen egon ondoren egoitza horretan sartzen da. Eta hain bere sexualitatea, hain irekia bizi duenean, homosexualitate irekia bapatean mehatxagarri bihurtzen da egoera hori. Hau da, behar bada, begi biztan dago erakarri egingo duela, baina bestela ere bere psikologiaren barruan zerbaitek salatu egin dezakez. Beraz, nolabait eraso gisa ikusten du. Eta gero eskatzen du, garrasi egiten du eta gero eskatzen du erizaina alda diezaioten. Nolabait gogo eta bat egiteko, nola
gure burua ukatzen dugunean nola izan ditzakegun jarrera homofoboa kasu honetan beste batzuen ganako. Eta esan dezagun batzuetan gertatzen den hori adineko homofoboen artean homosexuala erreprimitu asko dago. Beraz, borondate bat zegoen ere horrekin, jolasteko horrekin gogoeta egiteko momentu horretan. Ez dakit erantzun dizudan. Una última pregunta aquí en primera. Azken galdera bat hemen lehen hileran. Hola, buenas. A ver, yo quería preguntaros Nik galdetu nahi nizueke. por la banda sonora. Soinuaz, bandaz. Zoragarria iruditu zait, zoragarria. Arantzazu Kallejaren lana. Hau da, alde erdi liriko horiekin eta gero zerbaitain auslea. Adibidez, soinu giza soinuekin, erritmoa emateko. Hau da, nola iritsi zinaten horretara? Ze Moriarty nere lan eginda zarete berarekin, eta gero abestiei buruz galdetu nahi nizuke bi oso garrantzitsuak. Nola hautatu zen dituen Bronski bitena eta Batiatorena. Bueno, con Aran... Aranekin, hau da, bigarren filma egiten duguna, harreman bat dagoia da, ikusten dugu konplizitatea handitzen ari dela, eta batez ere ulertzen dut batez ere ahotsengatik, esaten duzula pieza horrengatik. Aran zentzu horretan oso ondo lan egiten du. Ze zuk proposatzen diozuna onartu egiten du eta bere egiten du, ez du bere burua izten ez eta bere estilo oso zehatza duen. Eta zentzu horretan oso erresa da berarekin elkarrizketatzea, hitz egitea. Ahotsen piezan, eta beste pieza batzuk ere ondoko piezetan, nolabait eguk hor erakutsi nahi genuen. Hau da, nolabaiteko hostilitatea, areriotasuna, ahots maskulino horiek, Jose Marik esan duena, nolabait gatazka sortzen diotenak barruan. Ze alde batetik dagoen ingurunean ez ezaguna zaio, egoitzan dago, ez dakize gertatuko den berekin, eta beste alde batetik bere barne homofobiarekin ari da borrokan, eta hotxoriek nolabait sentipen hori areagotu nahi zuten. Gu eskutik goaz pertsonaiekin normalean akonpainatu egiten ditugu, eta saiatu egiten gara erakusten psikologia eta unortan bizitzen ari dena. Eta hautsoiek agertzen dira hain zuzen ere jangelara jaisten ari garenean, eta batean egundoko eszena ikusten du jende pila bat, leku batetik bestera eramaten dute, nahiko itogarria. Nolabait, ritmo sinkopatu horrek. Eta horre guztiak bazuen zentzua gure artean. Planteatu genionean, bueno, zentzua zuela, baina egia da jauzi bat dela utxuneraz ez gaude oso dituta mota honetako proposamenak ikusten. Gainera referentzia genituen beste film batzuetatik. Eta, bueno, ez dizutukatuko soinu banda egindak duenean, jadanik bazuden pieza batzuk asko gustatzen zitzaizkigunak. Pieza honek beldurra ematen zigun, baina jendeari gustatuko zaio. Ea jendea aterako duen oso konservadore bihurtzenzea pixkatan maileran, ez? Nolabait, ean kasartu dugun edo ez, beraz, asko gustatzen zait esaten duzun hori. Hau da, ukitu egin zaituela. Gelditu gara denborari gabe, ez dakit zerbait erantzi nahi duzuen amaitzeko. Galdera batzuk gelditu dira pendiente, baina eskerrak eman nahi dizkio taldeari, eta txoro bero bat bera jentzat, Mas Palomas taldearen txat. Ya no se oye. Sí se oye. Vale, gracias.